Karramarro uhartea. Porto, begira norretorri den! Kain! Dimitri, txikia, hau poza! Oi, kaixo, ma. Zaurituta nator. Etzan hemen, bizko! Giza saltzaia luoiek, traizioz erasotikute, bai. Mugi, etzan hemen! Honek ez du itxura horiek, Dimitri. Konturatu orduko inguratu egin gintuzten. Bost itxasontzi putre. Ai, makaos bizirik balego! Hala ere, hiru bota genituen. Hori gezurra da! Hau isilik! Beste biak iasi joan ziren. Txori txarmatarikatua, txiki egingoa. Kontuz! Esklabo gile uste loiek iltziraten anaia! Makaos gizahua! Eta haren Andrea lehenago, eta haren alaba ene, Lorele txikia! Lorele? Galduta gauden! Guzartuta! Eta zu zaurituta! Eta Karramarro uhartea Walker zornezako horren mende! Nola? Walker, Walker esklabo esaltzen ibiltzen da. Nola raio ziriozue Karramarron sartzen? Aski da! Ez gaude izketarako, ebakuntza behar du. Tira ma, ekarri oso tiburoi batido bat. Doblea! Zerbait beharko du. Tira. Azkenean hasi ditu gauza mugitzen jau. Bai, neusi, negozioa ezin hobeto doa. Karga honekin amaituko dugu gaurkoz. Enaukorreta zaipapua. Oi. Walkerrek zer egin handiagoa ditik, ze uste duk txiki erdi horrek. Ez gaitu Karramarrola esklabo gordetzera etorri. Hori edonon egin zitekek, baina aztarnak. Makaos kapitainaren altxorrarenak, uarte honetan zaude kinon egotekotan. Nirea dio, itxaso hauetako altxorrik handiena dela, eta magikoa, eta ipun hutsa dela. Ez da ipuña, altxorra hor non baituk, ik zaindu Dimitri hori, Makaosen oso laguna zuan. Eta ernei Billy Hawk, Dimitri horrek argela zirudik, baina riskutsua duk. Armada oso batekin etorri zen. Erraz jabeto ziren gazteluaz. Ez genuen ez egiterik izan, Dimitri. Lagun guztiek alde egin zuten. Folder eta biok gelditu ginen maez bakarrik usteko. Akabo dira piratak Karramarro uhartean. Hau deska! Deskalabroa! Zuti jarri hortuko neukera kutsu! Ez dugu bukatu! Walker altxorraren bila da. Urde horrek badaki Makaosek mezu bat bidaliko duela. Ma, orain 5 urte hil zuten Makaos. Ezin du ezer bidali. Eta gainera horrela hobe. Mezu hori Walkerrek jasotzen badu. Piztia hori altxoraren jabe egiten bada. Esmeralda itxaso guztia hartuko du mendean. Ez du Makaosen urrerik eramango ni bizina izen artean! Ipinien kapaloa nire kontu esklabuzale hori. Geldi, kontuz orain, ea ongi uztartzen den. Mingarria da, Dimitri. Prest? Osongi, egin aproba. Bea, ikusi. Sendoa dirudi, harina, erosoa. Mundiala! Porto, etxerako! Kabo nire hankasartzeak!
Izango ez, Dimitri, katuek baino okerrago kantatzen du. Oso manera txarrak ibiltzen ditugu, jainarro! Etxe honetan txistotaz ez duk lizentzi! Ez esan, eta nork galaraziko ditik, keuk? Gurra mutio! Tiburoi batidoa guztionzat, ongi irabazia! Karramarro arteari, Makaosi! Torima hartu perlau, txikizioaren otainetan. Hau ez da perla bat, hau Makaosena da. Mezu bat da. Baina ma, ze ari zara? Esfingea! Makaosen gordelekua, eta rosa koloreko ontzi bat. Makaose mezua da. Espero genuen seinalea. Non jaso duzu. Nola izango da txorizik inau Makaosena? Alua, hankapalua! Dimitri, hitz horiek errepika. Alua, hankapalua! Makaos! Makaosena hotza da. Makaose bidalia da ziur. Altxorra dagoen lekura eramango zaitu. Zoaz, Dimitri. Urtikan, kakatxoria, ez diatire beharrik. Zuk bakarrik ezingo duzu, ez dakizu kantuan. Kainera eraman genuen loroa. Eta kapitainak nire kargu utzi zuen zoritxarrez. Ha